Arratsaldeon, gaur aurrekontuak onartzeko puntu bakarreko ezohiko plenoa daukagu. Hasingo ginak puntu bakarreko hontan. Suposatzen azaldu nahiko dezuen, aurrekontu. Bai, arratsaldeon. 2024 urterako 53.478.522 euroko aurrekontu bateratua proposatzen du udal gobernutik. Zehazki, 33.150.753 euro udalaren aurrekontua izango dienak, 527.825 euro euskaltegi xanak eta 13.500 euro mispirualdenak. Jakina danez, gaur egun bizi dugun egoera geopolitiko eta ekonomikoak eragin zuzena dauke gure bizitzan, eta zesanik ez erakunde publikoen aurrekontuetan. Halabe, aurreko urteetako inbertsio gaitasuna gaindituko da aurten, 6 milioi euroko inbertsiora helduta. Aurreko legealdian, udalan zorpetzen maila jaitsi izanak horretarako baldintzak erraztu eta proiektu estrategikoetan sartzeko aukera ematen dago. Identifikatutako beharrak asko die, baina lehentasunak markatzea da gure egin bat eta daukagun errealitatera egokitzu. Hori hola izan da, anbizio handiko proiektua aurkezten dugu aurtengoan be. Bergaran urtietan eitxeke egon dien proiektu estrategiko batzuk martxan jartziai ekingo dotzau. Besteak beste, 2023an berdintasun sailari aurrekontuetan partida propioa aitortu ostean, bide horretan sail hau indartzen jarraitzeko apustua itxia proposatzen da udalak 2024an be. Berdintasuneko partida isa 150an igota. Arlo horretan, esaterako emakumeen txokorako parte hartze prozesua jarriko da martxan, edota lehenengoz indarkeria jasaten daben emakumeentzako diru laguntzak eskainiko die. Hauzuek be, 2024an garrantzia izango dabe, eta bertara bideratuko da aurrekontuaren 3,6. Esaterako osintxu hauzua biziberritzeko plana gauzatzen jarraituko da, eta 185.000 euro bideratuko die horretara. Baserri bidien konponketa eta egokitzapenak eitzeko 380.000 euro gordeko die, azken hamarkadetako partida handixena. Lehen sektoriak daukan garrantzia aitortuta, hildo horretan lehentasuna izango dau azokak. Behin azokan birgaitziaren lehenengo fazia bukatuta, martxan jarriko da 2024an. Eta eskerraldia txukuntzeko beste 80.000 euro aurre ikusi die. Obretan, hirigintzalanetan eta zerbitzuetan be, Bergaran bizitzeko baldintzak hobetzeko bidian, hasitako lanari jarraipena emango jako. Adibidez, autobus geltokitik eskusarterako bidegorrixan hurrengo fazia itxia. Hasieran aipatu duten bezala, legegintzaldi honetarako mugarri izango dien bi proiektu gauzatzen hastia proposatzen du. Izan be, herriko erdigunia zeharkatzen daben Barrenkale kalia eta San Martin Agirre plazia berritzeko 500.000 euroko diru partida jaso da 2024ako. Halabe, proiektu hau ez da urte bakarrian gauzatuko. Martokua kalian be, antzeko planteamentuakin berurbanizazio lanak garatuko die datozen urtietan. Eta kasu honetan be, 500.000 euroko diru partida gordekoa. Bi proiektu estrategiko hauetarako, bihar ekonomikoak 2025 eta 2026ko aurrekontuekin osatzeko proposamen ekonomikoa lantzen gabiz. Bergara herri bizitza da, eta kulturan aberatsa. Eta horrela izaten jarraitzu daixen, diru poltsabe handitzu egingoa. Aurreko legegintzaldian hasitako Arrizuriagako proiekturako lanak bukatu eta herritarrei irekitzeko 750.000 euroko partida jasotzen da. Jasangarritasunan bidian, pausuak ematen jarraitzeko inbertsioak handitzea aurre ikusten da. Udal eraikinetan energia berriztagarriak ezartzeko eta udal ur-saria edatzeko asmoz 700.000 euro bideratuko die. Baitxa lurren erosketa publikoak egin eta ingurumenai lotutako proiektuak gauzatzen jarraitzeko be. Esan geinke Bergarakon bizimodua hobetzen jarraitu nahi dugula. Arlo ezberdinetako proiektuak aurrera atarata eta gure herrixan etorkizunean pentsauaz. 2024a urte oparua izango da Bergara arrontzak. Urte luzietako eskaera batzui erantzungo dotzegulako eta beste hainbat proiektu berritzaile martxan jarri. Beste norbaitek hitza hartu nahi dezue boskatu horretik edo boskatu ingo dugu? Boskatu. Bale, proposamen izango litzeke aurrekontua onartzea, on emango litzaioke behin-behineko onarpena, 15 egun jende aurrean egongo da. Aurrekontu eta plantilla organikoa.
15 jende aurrean egongo da, eta ez baldin bada inolako erreklamaziorik aurkezten, beste erabakirik hartu gabe behin betirako onartuta ulertuko da. Hori izan da, onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 7 aurkakokin. Bai. Arratsaldeon. Bueno, gure balorazio eta boto azalpena einaurretik, Bergarako EAJak landu eta proposatu dituen 12 proiektuen berri ematea nahiko ginuke. 12 proiektu eringarri eta zentzuzkoak aurkeztu ditugu 2024ko aurrekontuei begira, eta hauetxe dira 12 proiektu horiek. Lehenengoa, elementaleko erekin zaharra. Elementala, ekipamendu kulturala bihurtzea da gure helburua. Talde guztien elkarlanerako topalekua eta sorkuntzarako espazioa sortzea. Horretarako, proiektu egiteko 60.000 euroko emendakina aurkeztu ginuan. Bigarrena da jubilatuen etxia, San Josepe elkartea. Aski ezaguna da elkarteak bizi duen espazio falta. Horregatik, elkartea handitzea beharrezkoa da. Aukerak aztertu, elkartearekin elkarlanean proiektua idatzi, 2025an exekutatzeko. Proiektua bera egiteko 50.000 euro proposatzen ginuan. Hirugarrena da, hirugarren adina. Adin zentrua zabaldu ondoren eta 2023an gaueko zerbitzua sartzearen beharra aztertzeko konpromiso hartu zen 2022an sinatutako aurrekontuetarako akordioan. Akordio betetzea eskatzen dugu. Laugarrena da, Agorrozinen bigarren fasea proiektua. 2023an idatziko zela esan zuen udal gobernuak eta ez du bere hitza bete. Horregatik, proiektuaren idazketa elkarlanean egitea. Elkarlanean. Hori idazkatzen duguna. Partida, 50.000 euro. Martok eta Zobiaurrek Alens berrurbanizazioarekin jarraitzeko prozesua martxan jartzea proposatzen dugu. Horretarako proiektu egiteko 50.000 euro. Seigarrena da, 2023ko aurrekontuen lanketan, Simon Arrieta berrurbanizatzea eskatu genuen eta ez du ezer egin EH Bilduko udal gobernuak. Horregatik, konpromisoa betetzea eskitzen dugu. Partida, proiektu egiteko bera, 50.000 euro. Zazpigarrena, Bergarak behar duen mugikortasun plana martxan jartzea proposatzen dugu. Partida, proiektua bera egiteko 50.000 euro. Ibilgailu elektrikoentzako 2 karga puntu 4 kotxeentzako. Hori pintzeko 50.000 euro. 9. puntua zen landa lursailen geolokalizazio egiteko, hau da kartografia digitala egiteko. Diputazioak subentzionatzen duen partida bat. Horretako, 2024ko 60.000 euro. Jakinda, urrengo urtetan horrekin jarraitu beharko zala. 10. zen, alokairurako diru laguntza kopura igotzea, 50.000 eurotaraino. 11. Adikzioen partida, ikusten dugu jetxi egin zala, 10.000 eurotan. Diru hori beste adikzio batzuen erantzeko erabili. Hau da, partida berria 10.000 eurokoa jaukuetako adikzioak, gazte mugikorretako adikzioa, mugikorraren erabilerak atzeatu eta egoki erabiltzeko programak, pornografia eta bar. 12. eta azkena zen, datozen urtetan udalak langile asko jubilatuko diela ikusitxe azterketa bat egitea proposatzen dugu. Gaur egungo egoera aztertuz eta etorkizuneko egoera aurreikusiko duena, alegia, datozen 5-10 urtetan zein postu, zein pertsona jubilatuko dien, eta postu horren azterketa eta moldaketa baleokio. Datorkigun egoerari aurre hartu beharra dago, landutako plan batekin, 20.000 euro. Orduan, balorazioa aurrekontuena, bere osotasunean gobernuak oraingoan 2 betetzeko konpromisoa erakutsi du, eta beste 2-3 martxan omen daude, baina guk momentuz ez daukagu horren berri. Naiz eta hainbatetan eskatu. Akordioa lortu nahi dagoen gobernu batek 12 proposamenetik 2-3 onartzia guretzat ez da nahikoa.
Gure ustez, udal gobernuak ez ditu gure proposamenak aintzat hartu. Gainera, gogoratu behar dugu aurreko urtetako hainbat proposamen eta akordio oraindik ere mahai gainean daudela, betetzeke. Gainera, gardentasuna eta informazio falta oposizioarekiko nabaria da gure ustez. Izan ere, behin eta berriro eskatu diogu hainbat informazio eta gaur da eguna oraindik hainbat txosten pendiente daukagula. Esaterako, eginda omen dagoen 3. adinaren gaueko zerbitzuaren inguruko azterketa edo Agarrosin futbol zelaiko proiektuaren egoera. Hitzez bai esan digute, baina ez dakigu, ez daukagu dokumentuik hori agertzeko edo demostratzeko. EAJ-PNV argi daukagu proposatutako 12 proiektuak beharrezkoa diela Bergarak aurrera egin dezan. Baina beste behin ere, Bilduren konpromiso falta oposizioarekiko nabaria da. Alegia, gehiengo osoarekin gobernatzen du eta nahikoa duk horrekin. Gainera, kudeaketan duten ahulezia eta ere begibistakoa da. Izan ere, negoziazioak iraunduen bitxartean gure zalantzak argitzeko zailtasunak izan ditu eta oraindik batzuk argitzeke jarraitzen dute, lehen aipatutako informiak eta bar. Laburbilduz, gure nahia adostasuna lortze izan den arren berriz ere itxita dagoen gobernu bat aurkitu dugu. Gehiengo osoaz baliatzen den gobernu bat. Garbi garatzen zaigu Bilduk ez duela gurekin elkarlanerako biderik zabaldu edo borondaterikan azaldu. Edozein kasutan, aurrekontuetan gure bozka kontrakoa izan arren, elkarlanean aritzeko borondaterekin jarraituko dugu. Hori bai, gobernuari jarrera aldaketa bat eskatzen diogu. Bueno, negoziazio prozesuan parte, Aitorretan neu izanga Udal Gobernuaren partetik, eta nik uste dut negoziazio prozesu paraleloak bizi izan ditugula emoten da bela. 12 proposamen horrek bideratu itxea jotak, arrazoi daukazu, baina horretan bakoitzaren gainean azalpen bat emon jatzue, idatziz pasako jatzue, eta askotan, gero esaten zinuzenen kontraesanetan jausten den moduan, aurretik martxan prozesu administratibo baten bidez daren ekintza die. Esan duzu zuek jakintzarik ez daukazuela, eta udal talde bat esate, dedikazio osoan pertsona lideratu daukazuena, eta etxe honetan gertatzen darenean berri jakiteko gaitasuna daukazuena. Ez da balio da, negoziazio prozesu baten, hainbat proposamenin aurrez, prozesu espediente baten bidez egikaituta darenak. Eta tartian, bi osoa nabarmen, eta 3. bat be, nahiko garbixa batzordetan aintzatu alako. Eta konkretuki, aitzaten duzue bat proiektu baten idazketa, esleipen bidez esleituta dagona, aitzaten dituzue karga punto elektriko batzu jartzeko proposamena enkomienda gestio baten bidez diputazioari esleituta dagona, eta aitzaten duzue apuaren bueltan proposamen teknikoa batzordean inda dagona mugikortasunaren inguruan. Bestietan be, gure azalpenak emon ditugu, proposamen bakoitzaren gainean momentu hontan zehitzik ez ditugun ikusten. Eta uste dut, azalpen horrek, kasu askotan gainera, esango nuke ontzat emon diela indien maizetan. Sensazio eta gabiz horretik esaten dut, bi mai paralelo bizizan dakoaren sensazioa emoten doztala egindako irakurketaren gainean. Eta esan dakoa, jarrera uste dut oso propositiboan indula Udal Gobernutik, Gabonak aurretik esango nuke abendu erdin guruan proposamena bialdu eta denbora eduki dugu, inkluso momentu baten be aukera egonda plenuaren fetxa datorren astera luzatzeko aukera maigani honen zen eta egindako proposamenek eta eukitzako erantzunak nahiko argisa zielakoan erabaki inuan gaur esoiko pleno hontan onartzea. Esan dakoan, nik uste dut jarrera aldaketa bat eskatzerako orduan danok proposituan lan itxeko borondate euki bioula. Eta ez toka sensaziorik, gaur prozesuaren egindako irakurketarek emoten dabenik proposituan lan itxeko jarrera hori danon aldetik dagonik momentu honetan. Eta uste dut, danok hortarako bidea hartu jako inukela. Bueno, Gorka, maixan egon ginanok Aitor, zu, Joseba eta ni, Laurok esan ginen. Orduan, gure percepzioa eta zuena oso diferentea da. Orduan, mai paraleloena, ez dakit.
zergaitik esaten dozun. Guk garbi jaso ginoan zuen iritzixak guk egindako proposamenen aurrean. Eta ez dut uste esan ginoanik, esan dozun bezala, batzut ontzat edo ulertutzat emuten ginoanik. Bai, gauza bat, guk indako hainbat proposamenen aurrean, zuen azalpenak emun zenuen zergaitik orainez, hori ez dauna izatea guk konpartitzen dugula. Ez dakit, ez? Hori uste garbi gelditu dela. Eta gero bebai, esan duzu sensazioak. Uste dut, gu badukagu pertsona liberatu bat, eta pertsona horrek egin leikei jarraipena, baina uste dut, konpromisua zuek hartu zen dutela, konkretuki etxeko gabeko zerbitzuaren inguruko ustezko txostena, zeren duda zaukazuen zegoenik, ero jasota zegoenik, nik uste dut hola hitz egin ginoala, ez dut uste hori gezurra danik, ez? Eta baita ere, punto elektrikoen, kotxeen kargatzeko punto elektrikoen zentral de compras aldundiarekin daukazula eskatuta, hori begeatu zineten komentatzeko, ez dakigu ezebez, eta gero, agrozineko lizitazioari buruz, lurralde batzorden batetan pasau omen zela. Gu garbi izan genuen, lege aldi ontako lurralde batzordetik ez dala hori pasatu, zuek ez dakit, o duda ero behiratu izinuelen, gehatu zineten bialtzeko, guk ez dugu jaso. Hortan gehatu ginen, Gorka, ez gabitz asmatzen, bilera zentzu horretan joan zan, gure artean giro ona, baina gure proposamenen aurrean, zuen azelpenak, bi baiezkoak, garbi, gero erantzuna jaso ginoan, bi baiezko, eta beste batzu, asmoak, bai dagoela, lizita udala, eta guk, zela zuek udal berri bat zarete, udal gobernu berri zarete, ez? Baina lehen ere aurreko legealdian eta adostasun batzutara heldu gara, zuen talde politikoa EH Bildu eta gu EAJ, baina gero adostasun horrek ere ez dira bete. Orduan, horregatik guk eskatzen ginoan, esan dut zuten bezala lehen, txosten horrek nun dauden, eta gu horren berrik ez dakigu. Mikelek etxatu oso moduan, ez esan duzu punto batzu ninguran azalpenak emon ginzuela, ez nago ados, danen ninguran emon ginzuela azalpenak, banan batzuk zergaitik ikusten ez ginu zen, edo ze baldintzapen zeren momentu honetan, beste batzuk zela ja martxan zeren, eta horretan dokumentazioa egisa da, gauza batutan, adibidez, etxeko zerbitzaren inguruan, azterketa inda zegoela, eta hori pasau hori zegoela, eta badago gestiona duta, eta gaur badauka zigortza jasota, bialtzeko dago. Bestietan, lizitazio publiko bidez indako kontratazio bada bat, bestia esleipena batzorde bidez pasautakoa, eta ulertzen dut batzuk legealdi honetan sartu zatela, baina horren jarraipen bat edo barruko lanketak itxia ezin jako egotzi gobernuari. Udaltalde moduan, bauzkazu zuen ardurak eta informazio hori kudeatzeko aukera. Eta edozein modutan, haitzatzen zinuan, sensazioak esaten ebanean eta paraleluana justo hoxe da, bizipenak, bilera berdinetan egonda, bizipena die eta diferenteak izan dizke. Eta ez esaten zuen olabait babesten zinuzenik guk emondako azalpena, baina ulertzen da ze baldintzapen dagoen eta baldintzapen horren aurrean udal gobernuak itzen den proposamena zein dan. Hortik, diskrepantziak egotera, oso zilegi da, baina gaur indako irakurketa ustot horti baino askoz behar eta zijoiara. Eta horretik esaten dut, jarrera eta borondate kontua badala. Guk proposamen guztiak aintzat hartu ginuzen, batzutan ze baldintzapen zegoan, beste batzuk ze puntotan martxan daren azaldu ginen, eta beste batzuk esan duzun moduan onartu eta txertatu ditugu aurrekontuen langeta horretan. Eta hortik aurrera, boska, irakurketa, uste, gaur indako irakurketa reflejatzen da benik benetan, azkenengo bileretan eukitzako prozesua. Horraino izan da nire azalpena, eta Ez dudala konpartitzen zure sensazioa, euki zinuana. Lau pertsona egon ginean, zuek eukiko zue sensazioa bat, eta gu daukagu beste bat. Eta horraitxik esaten dugu, nolabaitz, gure arteko elkarlana, konfiantzan egon behar balin bada, nik uste dut, eskatutako hainbat informazio ez dugu jaso. Eta orduan, nik uste dut hori konpartitzea aldetik, gure aldetik izaleke, baina zuen aldetik eta konpromisua ni uste bileraretan zuek guri bidaltzeko gehatu zinetela. Bentzet, guk hola daukagu jasota eta hola trasladatu dugu. Baina, hori.
edo zen modutan da lehen aitzatu osulako pare bat aldiz, eta bukatzearren, bai aurreko legealdixan genden gobernukideak, eta bai kasu hontan gobernu honen izenean, hartu dago konpromisoa betetzen ditugula argi esan nahiko nuke. Eta naizta behin behizotan planteu izan duzuen ez diela bete, prozesu hontan bertan argitzu dut dugu, eta aurretik hartu dago konpromisoa bete die, eta hartutakoa behin beteko die. Beste bari, bukatutzat emango plenoa. Mila esker.